En este caso, entendiendo que el puesto desaparece y queda amortizado, estamos a favor. Uste dugu puntu honetan, askotan askeria gehiegi egiten direla. A ber, gauza bada asesoren papera infratzea instituzioetan, lau asesore egon diren bezala sopelak udalean horren dira legealdi batzu. Bueno, momentu batean, sopela bezalako herri batean, kupuler dezake pertsona batek, konfiantzazko pertsona batek laguntzea, alkate zara, respetatzen dugu, baina zara superman, kariño esaten dut, hainbat gauzetan, ez duzu zerrendik jakin behar, normala da, zu konfiantzazko pertsona bat, esortzi ondoan izatea. Asesore bat izatea ez da berez, baina ez da zein bat inflatzea, guk ez dugu defendituko asesorea, bere zentzu orokorrean, baina behar bada bat, behar bat, eta kitzo. Eta, bueno, zentzu horretan, uler genezake. Zentzu horretan, bueno, zuen erabakia da, errespetatuko dugu, noski ez dugu ez zitzan mango, zuen erabakia da, funtzionatu bat zuen, funtzionatu horrela. Bai, bitxia egiten zaigula, esatea hori gure programan zegoela, eta hori baietza mango diogu, eta gure programan ere zegoen soldaten uneko gehiagia jaiztea, eta azken ditu gara soldate goera batean. Pero bueno, hori bakoitza bere kontraesan aditut, eta nork bereari, baina, claro, esatea zure programan, asesorea ez dagoen ez baietza emango duzu, eta zure programan eguneko gehiagia soldata jaiztea esaten duzuina, egotzen eguneko amagoz, eta eskainetzen zara, bueno, besterik gabe bitxia ditu zaigu. Eskerrik asko, ez da izupekan. Nek urmea ditzen naz, ez da posat, uste dugu lan hori aurrera ateratzeko hemen dagoen pertsonalarekin uste dugu nahikoa dugula, ametik aurrera ideia aldatzen badugu, egon ziurzuena joko dugula eskatzeko, baina printzipioz uste dugu horretarako kapazak bagarela gu eta mengo de guztio, eta kapazak dela baita ere etxonetan lan egiten duten guztio. Norretik zio eskertzateko, Juan, Teresa, Iban, boska egitera pasatzen dugu, baiezko boskak. Eskoak eta abstentzioak. Beraz, puntu hau onartuta emoten da. Zazpigarren puntu moduan, udal talde politikoei izendatzen zaizkien diru kopuruak. Asignación económica a favor de los grupos políticos municipales. Gure proposamenoan eta baita ere, orain arte egon diren berdina mantentzea da. Hau da, talde bakoitzari kantitate fijo bat emotea, kasu honetan 985 eurotan ipintzen duguna, eta gero parte aldakor bat, eta hori noski badoa, depende bakoitzak zenbat zinegotzi dauzkan. Horrena izango dira litzateke 150 euro zinegotzi bakoitzeko. Hau da, orain arte egon diren berdinak emotea proposatzen dugu. Eso es esateko, Juan, Teresa, Ion, Guillermo. Aietzen gongo diogu, lehen esan dudarako jo behagatik, posan gara, gure dala urte ezagutako izpide edako. Boska batera pasatzen dugu, baiezko bostak. PSOE, PNV, eta Bildu eta Mane. Esesko bostak, eta abstentzioak. Beraz be, puntu hau onartuta emoten da. Bueno, zortzigarren puntutik aurrera, geratzen dena da, alkateak lurralde honetan hartu dauzen dekretuen kontu emateak. Norbaitek badeko zerbait esateko puntu hauen inguruen edo? Barkatu Laura, hau da, udal talde politikoen osaketan, orain, Hori da. behar zaztamen txiki bat egin nahi dugu. Bai, gure honen inguruen zerbait esan, honek dira, hori, esan dutenez, demoraldi honetan hartu direzan alkatetzaren ebazpena, beraz, badakazue komentario ere emate doa. Bai, ez, bueno, noski, zuen ebazpena da, ez da
guziaz mehatz, gure agilean ezan genuen bozeramailaren ordezko moduan, beste zinogotxe, izena ematen zen bozeramaile moduan, eta gero zen bozeramailaren ordezko moduan, beste zinogotxe guztiak esendatzen ditugu, zerrendaren ordenaren jarraitu. Niet banago, eta falta da guk ere ordezkoa ditugula. Bai. Ez da agertzen. Orduan, horre idazkaritzako diligentzia, moldatu egingo dut, eta konponeko dut, hori nire akatza izan da. Basa izan, nire akatza. Bale. Norbaitek zer gehiago galdetzeko. Honekin printzipioz osoko bilkurari amaiera emango genioke, eta orain publikoan dagoen, gero irakurri nahi dugu, azkenean talde guztien artean kontsentsuak dugun testu bat hemen egon zan agresio bat dela eta, baina hori baino lehen, publikotik norbaitek zeo zer esan gura balde. Orduan, guztiak ados bazaudete, ematen diogu irakurketa testuari. por su honestidad y muchas gracias por el semáforo, por todo lo bueno del pueblo y mil gracias para la gente. ¿Alguien más? No sé si Fernando quiere. ¿Se ha escapado ya? Pues si os parece bien a todos, damos lectura al texto que hemos consensuado entre todos los partidos. Sopelako udalbatzak aurreko ekainaren 28an Sandelo jaiak zirenean metro geltokiko inguruetan herritar batek jasandako eraso arrazista gaitzesten du. Eraso konkretuaren aurrean, baina baita jaietan eta jaietatik kanpoko testuinguruetan ematen diren eraso guztien aurrean ere, erabateko argiroa adierazten dugu edozein sexu, arraza, sorterria edo maila direla ere. Bizuri penatzen gaituzte gizarte moduan txirotzen gaituzten gertakariak ematen direnean, eta agerian usten dute pertsonen arteko berdintasuna lortzeko oraindik bide luzea geratzen zaigula. Erasotutako pertsonari elkartasuna azaldu nahi diogu eta udaletxelez dagokigun erakunde euskarria eskaini nahi diogu. Udal honek edozein bereizkeriaren eta edozein bortxakeriaren kontrako borrokan lan egiten jarraituko du honako gertakariak berriro eman ez daitezen. Era berean, Sopelako herritarrei gaitz hau errotik ateratzeko babesa eskatzen diogu. El Pleno del Ayuntamiento de Sopela condena la agresión racista que una ciudadana sufrió el pasado día 28 de junio en la estación de metro de nuestro municipio coincidiendo con las fiestas de San Pedro. Mostramos nuestro más rotundo rechazo frente a esta agresión en particular y en general ante toda agresión producida dentro o fuera del contexto festivo, con independencia del sexo, raza, origen o condición de la persona o personas agredidas. Lamentamos profundamente que todavía se produzcan sucesos que nos empobrecen como sociedad y que dejan en evidencia que todavía queda mucho camino por recorrer en el ámbito de la igualdad entre las personas. Queremos mostrar nuestra solidaridad y apoyo a la persona agredida y ofrecerle el apoyo institucional que nos corresponde como ayuntamiento. Este ayuntamiento continuará trabajando en la lucha contra cualquier clase de discriminación y contra cualquier clase de violencia, con el objetivo de que hechos como este no sigan ocurriendo, y pedimos el apoyo de toda la ciudadanía de Sopela para erradicar esta lacra. Amaitu baino lehen baita ere gauza bat aipatzea, gazteleraz esango lotu guztiok, ya sabéis, me imagino la mayoría,
que los concejales que formamos parte de esta corporación en San Pedro pues, nos suelen dar entradas para ver el partido desde el otra, que se suele celebrar aquí, encima de Toya y las demás. Entonces, este año propusimos que nos parecía que era algo en cierta medida injusto, entonces se cogiesen o no se cogiesen esas entradas, los concejales que lo tengan a bien en el siguiente pleno, comentamos que hagan una oración, cada uno la que estime oportuna y a nivel absolutamente personal, y luego entre todos los concejales que están aquí, pues tenemos diferentes asociaciones y elegiremos una para hacer la donación del dinero que se recaude con él. Entonces, me parecía también importante que lo supieseis. Nosotros por nuestra parte, nada más, garitxo baina, ematen dugu amaitu posesio. Mila esker